Azkarragoen, potokitxoek. Zergatik, potxoki aita? Ez dut omnibus intxisua gure zain eduki nahi. Zairako ba, potxoki aita. Festaren zai, txotxolo. Zertarako da festa? Udamuga ospatzeko motz, udaren hasiera. Potxoken asustak eta pastelak jateko garaia. Irrikitzen nago! Zein da gure oparia omnibusentzat, potxoki aita? Ukendu berri bat, potokina. Omnibus udan fresko mantenduko Tira, potxoki aita, utzi da zu ikusten. Basoko haizea, itxasoko haizea, ekarri da zuen niri, Ez jakintzu! haize freskua. Potxoki aita, hau aize zakarra! Omnibusek udan aize freskoa eduki dezan egin dut. Botiretzu egia da potxoki ontzat. Potxoki aita, nola desegiten da ukendua? Pergamuaren beste aldean dago. Harrapatu du. Barkatu, Tripontzi, ondo altzaude. Primera! Potxoki garria! Ez kezkatu, nik sartu zaituztet honetan eta nik aterako zaituztet. Sortaldeko haizeak, emailozue haizeska honi merezi duen atsedena. Lortu dut, banekien lortuko nuela. Nik beti esaten dudan bezala, ez... Begira! Ederki jakintxu, erriskara potxokitu gaituzu berriz ere. Tira, potxokiaitak beti dio, gauzak ez badira gunaik bezala potxokitzen, hobe dela. Eskerrak uda hasiera den jakintzu. Aurten iritsi nahiko nuke omnibusen etxera. Bikain zaldunak. Osongi, bai. Ez aldira zoragarriak azpixuri. Bai, zoragarriak. Primerako itxura dute. Beno, Gregor kontea, ze iruditzen zaizu? Errek jauna, erakusketa hau nire horrez antolatu duzula pentsatzeak ere, tira oso onkituta nago. Ziur naiz ez dudala inbeste. Zorakeriak. Sabinaren maisu berriak onena merezi du. Ez da, Sabina? Bai, Barbara Andrea, zuzen zaude. Oso atsegina zara, printzesa. Johan, maisu hau zaltzaizu arraro xamarra iruditzen. Zergatik, ez dizulako arkuarekin tiratzen erakutsiko? Edo korapiloak egiten? Johan, erakutsiko zenidala agindu zenidan. Nik erakutsiko dizut, printzesa. Hau sokalaster bada. Orain begira nola botatzen dudan. Egin dut! Lasai! Barkatu! Bravo! Bai adiskide barregarria duzuna hemen, errege jauna. Johan, azpixuri aldentzen ari da. Eutxi, azpixuri! Bukatu duzu bainua, azpixuri? Barregarria! Oso barregarria! Sabina! Printzesa batek ez du tontakeri ez barre egiten. Erakutsi Gregor konteari liburutegia. Ikasteko ordua da. Bai, Barbara Andrea. Zure aholkua behar du Gregor kontea. Zorionekoak ara aurkitu zaitugulako.
Emakume tuntuna, hainbeste urtez bilatu ondoren ni naiz zorionekoa printzesa aurkitu dudalako. Sabina ikasten ari den bitartean, gui usta jokoan ibiliko gara. Sabela utxik dugula? Ja! Poliki orain, txinpart, poliki! Bat eta bi! Zure txanda da, azpixuri! Ederki, Johan! Aurrera, Bixar! Azpixuri, norabide okerrean zoaz! Hori da zuk uste duzuna, Poliki Bixar! Bat, bi urdai azpiko! Oh, azpixuri! Ogia, gazta! Justa jokoa benetan zoragarria da! Azpixuri, mantendu lantza goian! Saiatzen naiz, baina janariz beterik daukat! Johan! Barkatu, printzesa! Barkatu zure ikasketak eteteagatik, baina... Printzesa? Uztazu bakean sudurluze inozorrek! Zer egin diozu printzesari? Askan azazu! Berehala! Kentzaidazu hau! Johan! Johan! Azpixuri bihurri hori Sabinaren ikasgaiak eteten ari bada. Ukendua desagertzen ari da! Gregor kontea, azpixuri zuek nekaraz... Ez kezkatu, Barbara Andrea! Ni banoata! Ze gertatzen da, Gregor kontea? Inoz hori, ni Gregorian naiz, bele intxisua! Posta xola niri, askazazu printzesa! Ez zara niri aurre egiteko gauza! Sabina, zatoz! Nire ukenduaren menpe dago! Nik salbatuko zaitu! Inozoa! Edo nork izan dezake utxegite bat! Geldi, Gregorian! Ofua! Azpixuri, salbazazu! Salbatzeko ez dut ezer ikusten eta... Johan! Lortu dut! Harrapatu dut! Egan noa? Zaude pixka bat inozo txiki hori! Txikia? Enau inor txikia deitzen eta... Ama! Lagundu! Hartuko zaitut, Azpixuri! Azpixuri, Hartuko ninduzula, nolabait harrapatu behar dugu intxisu zital hori eta Sabina printzesa salbatu. Guazen! Kentzaidazu kasko hau lehen da bizi! Gero! Gero, beti gero! Gregor kontea Gregorian dela diozu, Beti pentsatu izan dut bele intxisua mito bat zela. Gure aurrak beldurtzeko istorioa. Baita nik ere jauna, gaur arte. Oh, jauna, zerbait egin behar dugu Sabina printzesa salbatzeko. Bai, bilaketa talde bat antolatuko dut berehala. Ai, kontuz! Hori alda kontuz ibiltzea! Zer daukazu hor? Gregorian ikendu diot erortzerakoan. Wow! Aberatsa naiz! Zoragarria da! Oh, liluragarria. Emaidazu! Nik aurkitu du nirea da! Azpixuri, bitxi hau Sabina aurkitzeko dugun itxaropen bakarra izan daiteke. Tira, orduan mailega dezakezu! Baina nola gidatuko gaitu printzesaren ganaino? Omnibus intxisuak jakingo duelakoan nago. Hala, espero dut. Ze gertatu da? Oh, printzesa azkenean esnatu zara! Nortzara zu izaki, eta zen nahi duzu nigandik? Ez nauzu txikitako ipuñetatik gogoratzen! Ni Gregoria naiz bele intxisua! Debekatuta dagoenari aurre egin ziona. Eta bele baten buru edukitzera madarikatua! Zure ahotsa? Zu Gregor kontea zara? Aldizka bakarrik! Baina orain, betirako gizaki bihurtzeko modu bat aurkitu dut, bai horixe! Eta zuri esker lortuko dut, urteak igaro ditut zu bezalako printzesa eder baten bila. Ez dizut inola ere lagunduko! Ez duzu aukerarik gaur gauean hile argia bete dagonean zure edertasunak bat egingo du diamantearekin. Eta harri honekin nik... ez! Diamantea ez dago! Mutiko sudurluze hoiek! Beraiek enduko zidaten, gauaren boterea, nina izbelea erakutsi dazu nire diamantea.
Bizkorreko azpixuri. Bitxi hau eraman behar diogu omnibusi. Omnibus! Intxisu zahar horrek dena onda dezake! Geldierazi egin behar ditut bi hoiek! Bele, nire esanatera zauden hori! Ifarralderantz doazen bi hoiek geldierazi! Segi, txinpart, segi! Arazoak aldituzu, Johan. Behar bada laguntzen badizut. Lagundu! Lagundu! Panoa, azpixuri! Naiz iristen. Zuaitzak geldieraziko ditu niara iritsi arte! Badakit hau ez dela egokia. Baina, Zer? Azpixuri, libre gaude! Oh, Neska tontuna, nire lana ondatu duzu! merezi zenuelako egin du. Berdin dio, nire lagunak zainduko zaitu ni itzuli arte! Gregorianen zaindaria bazara ere ni hemendik aterako naiz. Zorionez, printzesa batek beti darama ilegako bat. Johanek saraiak irekitzen erakutsi zan balit. Eta gero, omnibus, bele intxisuak ies egin zuen Sabina printzesa eramanez. Ulertzen dut. Gregorian, bai, ez dut aspaldian bere berri izan. Laguna gaitzak ez du, omnibus. Behar bada bai. Lehen da bizi, babesak prestatu behar ditut Gregorianen gandik babesteko. Bai, babesak! Izan ere, bele intxisuak gizonak izotz bihurtzeko boterea baitu. Izotz bihurtzeko bai izotz! Izotz? Tori Johan diamantea zurea da, nik ez dut izotz bihurtu nahi. Omnibus jauna, honako diamante hau Sabina printzesaren truk alda dezakegula uste alduzu. Ez uste dut, Johan. Gregorianek bitxi hori eta printzesa behar ditu ukendua usteko. Eta laster izango da hemen. Hemen? Laster? Kitxo ikusiko dugu hemendik sartzen den. Zoritxarrez azpixuri, haize freskoa behar da belarrentzat. Nire diamantea! Non dago nire diamantea? Honen bila altzabiltza, Gregorian. Etzazu eroearena egin, mukitzu! Gehiago alegindu beharko duzu, Gregorian. Oh, Ez hain bizkor, Gregorian. Mantxo egia zara, omnibus! Non dago nire diamantea? azpixuri, harrapatu! Harrapatu dut, baina zer egingo dut orainik. Inoz hori! Agur, mukitzuak! Kezkatu, azpixuri! Joan aldaba. Bai, baina omnibus gizajoa izotz bihurtu du. Johan! Urtzen ari da. Zer egingo dugu? Kaixo! Kaixo, hemen gaude! Iritsi gara, irrikitzenago omnibusek jarriko duen aurpegia ikusteko. Bai, isilik ere pollokitxoak. Sorpresa! Potxokeita! Posten gaitu zuek ikusteak. Ze gertatu da. Zer gertatu zaio omnibusi? Utzi da zue azaltzen. Begira. Segia izatzen, azpixuri. Begira, potxokeita. Sabina printzesa erreskatatu behar dugu, baina ezin dugu omnibus utzi. Aldezakezu oizko txurara, potxoki aita? Ez, azpixuri. Ezin du zendalerik egin Gregorianen botereaz gehiago jakin gabe. Ezin dut luzaroa izatu. Baina badaukat omnibus bitartean oz mantentzeko modu bat. Utzi da zuniri, potxokiaita. Lehen ni potxokitu dut eta presnago berriro ere potxokitzeko. Nik potxokituko dut ukendu oraingoan, jakintzu. Badabil, potxokiaita! Zure ukenduak ez dio omnibusi urtzen utziko. Eta bateren nekatu gabe. Ez dago astirik. Belintxizu aurkitu behar dugu. Tripontzi, gera zaitez hemen omnibusekin. Ederki potxokia eta zainduko dut lasai. Baita bere pastela ere. Oraikoa zen belintxizu maltzur horren bila. Gida gaitzazu, potxoki aita. Nik ere Gregorian kondaina bazela uste nuen eta. Orduan nola aurkituko dugu, potxokiaita? Gregorian
zorionen zerbait edukiko banu orduan. Ze iruditzen poltsa? Primeran datorkit, potxokitu honaz, pixuri. Barkatu, Usmai. Ego sortalde. Bai, horixe da. Arrastoa potxokitu du. Lortu dut. Zilegakoa. Saiona, printzesa! Baina nire diamantea berreskuratu dut eta orain ez duzu irten biderik. Baina Johan eta Azpixuri, eta Omnibus jauna? Izoztu egin ditut! Beraz, gaur gauean ilargia betea dagoenean nire ugendua utziko dut betirako! Printzesa batek ez du inoiz itxaropena galtzen. Inoiz ez. Oinez jarraitu behar dugu, Azpixuri. Ara, lurra bigunegia da. Baina, ezin hobea da igelentzat. Kontu zibili, potxokiak. Gregorianek ederki daki bere burua babesten. Agian txinparte eta bixarrekin geratu behar nuke. Omnibus gizajoa. Pastela gustatuko litzaioke. Hotz dago, gustura jango nuke ez palego hainotz. Suak berotuko du. Beste enbor bat, honela nahikoa da. Potxokigarri. Zaudete, potxokiak. Are mugikorra, arriskutsua da. Johan, lagundu! Eutxi gogor, Azpixuri! Babestu! Geldi belea, geldik, laguna gara. Beraiek ere berdin pentsatzea gustatuko litzaidake. Zergatik dira ingaiztoak? Gregorianen menpe daudelako potxokina. Lagundu! Ez dut Belen afari izan nahi! Lagundu! Johan, lagundu! Nik salbatuko zaitu, jakentxu. Mila esker, moz. Haien belarra hauekin aterako zaituztegu. Nik aurre egingo diet, belei. Gehiegi daude. Eutxi gogor, potxokitxoak. Zer egingo dugu orain potxokiaita? Ez kezkatu, lagunak. Heldu, sokari. Hobe zenuen soka zuaitzari lotzea. Dea, garabaturik gaude. Irtenbide bat daukagu. Tira, bizkor, nien aizu bezain luzea. Lortuko banu. Tira. Eutxi behar gaitu. Aurrera, Johan! Mil esker igotzeagatik. Bai, Johan, mil esker. Badakit bai nola sentitzen den txinpart. Ez dago potxoki maxustak zutan sigurtzea bezalakorik. Ea potxokia eta egurra haitu baino lehen etortzen den. Ara, Belen txisuaren gordelekua. Bele izan behar duzu ara gora igotzeko. Agian ego naiteke, Azpixuri. Ez dut uste, motz. Lumak egarri izan bagenitu. Harri jaurtigailu bat edukiko bagenu. Oso ideia ona da, Azpixuri. Potxokiak bildu haien belarrak. Zer? Zertarako? Gero esango dizut. Gero, beti gero! Azkenean, nik itxaron dudan unea. Iluntasun bitxia, argitasun bitxia, kolorezko bitxia, gaueko bitxia. Hartzazu edertasuna zure dizdiran, emaidazu nire boterea, aldatu nire itxura. Badabil! Enaiz harritzen zergatik esan didazun gero. Hau ideia ikaragarria da. Gogoan eduki printzesa, Azpixuri. Zuzara salba dezakeen bakarra. Egia da, Johan! Eroearena egitea primeran datorkit. Ez Johan itxaron beste moduren bat. Iaia! Primeran ari da. Johan! Lortu dut! Gora, potxokiak! Bitxiak edertasuna kentzen dionean, bere indarran igana itzuriko da giza itxuran. Nondik, potxokiaita? Johan! Enazazutz! Ideia bat daukat, Azpixuri. Gero esan darko didazu! Ama!
Lan bikaina, Johan. Johan, ni nintzen amua. Oh, ausarta izan naiz, ezta? Gregorianen laborategia. Potxoki aita, omnibusi laguntzeko behar duguna aurki dezakegu. Zaila gaitezen. Tira, azpixuri, gure lana printzesa erreskatatzea da. Iluntasun bitxia, argitasun bitxia, kolorezko bitxia, gaueko bitxia. Gregorian gelatik ateratzen saiatuko naiz. Zuk askatu printzesa bitartean. Ederki askatuko dut. Baina zera, Johan! Hartzazu edertasuna zure diztiran, emaidazu boterea, aldatu nire itxura. Gregorian kontea. Johan! Aurkitu dut zure abia, bele. Damutuko zara! Saia zaitez berriro. Ez duzu iesbiderik, Johan! Ea, Johanek ez duen bere espata bezala bukatzen. Ez kezkatu, printzesa, bere alaskatuko zaitut. Azpixurik lortuko te du. Zindut gau osoa korrika ibili. Ez duzu irten biderik, Johan! Beti dago irten bideren bat, Gregorian. Orain nire aldaketa bukatuko dut. Erortzeko zorian nago. Oiu entzun dugu. Eskerrak gara iziritsi garen. Oh, mila esker, azpixurik zorte bera izatea espero dut. Egoera larrian nago, printzesa. Ilargia hilberatzen ari da, bere ala osatu behar dut aldaketa. Saiatzen ari naiz. Saiatzen ari naiz. Ze gertatzen da? Zu, inozoa, inozo itxusia den ondatu duzu! Ez! Azpixuri, ze gertatu da? Ezer gutxi. Diamantea 1000 zatitan puskatu dut. Gregorian bele bihurtu eta Sabina printzesa askatu dena aldi berean. Nire aurpegiak hemen txuki Sabina printzesaren aurrean jarriaz. Oh, azpixuri, diamanteak hausten dituenaren aurpegia duzu, bai. Johan, azpixuri, potxokiak, salbatu nauzue. Oh, nola esker diezazueket. Ez beraiei eskertu niri bakarri nik egin dut arriskutsuena. Oh, azpixuri. Merezi du bai noiz behinka eroearena egiteak. Gregorianek ies egin du. Diamantea puskatuta dago eta printzesa salbu. Baina ba aldugu omnibus gizajoak behar duen sendagaia. Sendagai bat potxokitu dugu Gregorianen laborategian. Nahikoa potxokia eta gukendua hausteko. Hau zain gozoa. Ez, zua ez. Tripontzi, zer egin duzu? Potxoki aita, hain oztago? Zua itzali eginda! Eskerrak horri, tripontzi! Omnibusia urtu da! Hobe dut mugitzea tripontzi gozoria prestatu baino lehen. Tira, omnibus, orain ondo zaude. Nire txapela ezik. Eta ez dago janaririk etxean. Gozari bikaina. Eta orain postrea. Ikus dezagun, dozena bat arrautza, krema pixka bat, azukrea, Azpixuri, hori ez da vainilla. Hori Gregorianen laborategikoa da. Tira, azpixuri, nik lagunduko dizut. Ez da beharrezkoa, oso gozoa da. Zerbait asmatu dudala uste dut. Izozkina edo deituko dut. Ez, izozkia, bai, izozkia.